Ekosistemen funtzionamenduak eta biziraupenean ezinbestekoak diren bizidun batzuen inguruan hitz egingo dugu. Modu kezkagarrian desagertzen ari diren intsektuez, egoera horren arrazoien eta ondorioez hitz egingo dugu gaur. Horretarako gurekin dugu Unai Ugalde, bera gonbidatu dugu, berak hitzaldia ematera. Bera irakasle izan da Euskal Herriko Unibertsitatean, Donostiako Kimika Fakultatean, mikrobioen biokimikan, doktorea aditua, horretaz egin du bere ibilbide akademikoa, eta hango irakaslea, esan dudan bezala hango irakaslea da, ez? Horretaz, esandako gaiaz hitz egingo du, baina nik berari hitza eman aurretik, eskertu nahi diot hemen egotea, zeren bera Hendaiatik dator, hitzaldi hau ematera, orduan ez da, nik egin dudan bezala, ez? Ni Leioatik etorri naiz. Autobusez edo metroan etor naiteke eta oso eroso, baina bera askoz ere urrunagotik eta egiten duen eguraldiarekin eta, nik benetan eskerrik asko nahi etortzeagatik eta besterik gabe, zuk duzu hitza, aurrera. Eskerrik asko, Ñeko. Gabon denoi, arratsalde on denoi. Niretzako benetan plazer bat da hemen egotea, areto honetan ezagutzen nuen aurretik, ez dut hemen hitz egin lehendik, baina ekitaldietan egondu naiz eta aurkezle bezala egondu naiz noizbait. Niretzako ohore bat da hemen egotea noski eta zuen aurrean, prestatu dudan aurkezpena ere bai, ematea niretzako, betetzen nauela eta niretzako oso plazer handia ematen dit. Gaurko gaia izango da intsektuen gainbehera. Edukiak aipatuko dugu hasteko. Intsektuen sorrera eta eboluzioa, horretaz hitz egingo dugu. Nondik datozen eta zer egiten duten munduan, intsektuek. Kopuru eta espezien zenbaketa nola egiten da Esaten dugu gainbehera dagola, baina gainbehera hori nola neurtzen da, zer gertatu da, nola jakin dugu jaisten ari diala beraien zenbakiak? Hori aztertuko dugu, zientifikoki egindako lanen bidez. Eta arrazoiak ere ikusiko ditugu, aztertuko jorratuko ditugu. Gero, intsektuetaz nahiko gutxi dakigu eta arreta pixkat sartuko emango diogu, beraien zereginez eta zein eragina daukaten guretzako beraien bizi zikloak eta beraien ziklo biologikoak. Oso laburki, noski, aurrea noan heinean ikusiko duzue, benetan talde potoloa dela intsektuena. Eta etorkizunerako betebehar batzuk, guretzako betebehar batzuk, jorratuko ditut, ezta? Hasi gaitezen orduan. Nondik datoz intsektuak? Hau da, pixkat aro geologikoa edo biologikoan, baino aroaldi geologikoak deitzen zaie, deritze, planetaren sorreratik, guk, gure momentu honetara, arte. Ez da lineala, baino, gure planetan bizia ia 4.000 milioi urteko, denboran garatu da, denbora asko. Eta, intsektoak noiz sortu ziren, ez? Hemen ikusten duzuena, gezi honetan, orain da, gutxi gora behera, 430 milioi urte. Itsasoan bizitzen ziren izakiak pasa ziren lurrean bizitzera. Lurra, ja, ostua eta urarekin, eta, hasi ziren ja kolonizatzen, lurra. Eta landareak ere sortu ziren, uretan zeuden landare horiek, sustraiak sortu behar izan zuten, ez zegoen sustraiaren beharrik, bakarrik Arroketei heltzeko, baino sustraiak ongarriak jasotzeko, Elikagaiak, enborrak grabetatearen aurrean garatzeko, hostoak, mekanismo asko sortu behar izan ziren. Haiekin batera, animali batzuk hasi ziren kolonizazio hori egiten. Hau da Stemipedes, da artropodo bat, artropodo da, hanka mugikorrak dituen izaki bat. Eta hau pentsatzen da, intsektuen aurrekaria izan zela. Hauek hasi ziren landareekin eta kolonizatzen egoera hau. Eta landareak bere bizi zikloa aldatu behar izan zuten, haziak egiteko, ugaltzeko, eta orduan, elkar eragin genetikoak garatu behar zituzten, eta hor uretan gertatzen zena ezin zan gertatu lurrean, orduan ze gertatzen zen, polena sortu zutela, eta organo, M organoetik arrekoak, txertaketa hori egiteko, ugalketa egiteko, mekanismoak sortu ziren, batzuk airearen bidez egin dute hori, polinizazioa deitzen dena, baina beste batzuk bilatu zuten beste estrategiak. Ea aurkitu dezakedan nik garraiolari bat nere polena eramango didana beste lore batetara, trukaketa genetiko hori egiteko, ez? Eta hor, artropodo batzuk hasi ziren horretan, eta intsektoak garatu ziren. Eta egoera asko sortu ziren munduan, eta landare mota asko, eta intsektoak ere sortu ziren. Intsektoak, ezaugarri amankomun bat daukate. Mila milioi espezie intsekto ezagutzen ditugu gaur egun, lurrean. 1.000 milioi espezie. Animal guztien artean, 90% intsektoak dira. Beste guztiak aparte. Eta landareak eta dena sartzen badegu, ia 60% intsektoak dira. Beraz, izaki bizidun ugarienak dira intsektoak. Beraien ezaugarri amankomunak dira buru bat daukatela, gero toraks bat daukate, hiru zatitan, partitua, eta hemen ikusten duzue hiru hanka pare dazkatela, ez? Hiru hanka pare, hori tipikoa da, intsektoena. Eta hegalariak izan ahal dira edo ez, baina hemen dago bihotza eta gihar gehienak hor daude. Beraz, hau da, erdiko toraks da, erdiko parte motorra eta bihotza dagoen lekua. Eta gero hemengo abdomenean daude, digestioa, arnasketa, organo genetikoak eta beste guztiak hemen daude. Baina intsektoak ezaugarri hauek betetzen dute denak. Armiarmak ez dira intsektoak. Eta zentipedoak ere ez dira intsektoak. Hauek dira intsektoak. Baina 1.000 milioi espezie, ezagutzen ditugu eta pentsatzen da agian lau edo bost mila, lau edo bost milioi espezie daudela oro har, baina beste guztiak ez ditugula ezagutzen. Lan batzutan, Kanadan, hasierako orain dela 10 urte dola, Kanadan egin zuten azterketa bat, ze intsekto aurkitu ditugu, eta bakarrik herena edo 25% ezagutu ahal zituzten, besteak, ezin zituzten klasifikatu. Orduan, horren proiekzioa esaten digu, ezagutzen ditugun intsektoak, laurdena diala gutxi gora behera. Beraz, oraindik asko daukagu ez jakiteko intsektuez. Noski, hainbeste espezie zergatik? Eremu asko daudela, beste izaki asko daudela, eta harreman hartu eman asko daudela. Negozio biologiko asko dagoela. Danak intsektoak espezialtzen dira, nitxo edo eremu batean, hango landareak edo beste izakiekin bere harremanak, eramateko. Eta horretaz pixka bat hitz egingo dut, baina daukadan denborarekin, ezin dugu hitz egin. Bale. Orduan, pixkanaka joango gea ikusten intsektuak nola harremantzen diren, beste izakiekin. Baina orain pasako gea ikustea nola zenbatzen dian intsektuak, eta lanak egin dira, baina lan batzuk dira pixkat zentralak, ez? Eta lehena izango da Krefeld egindako lan bat, Ipar Alemanian dagon instituto bat, o elkarte bat da, bolondresko langileak ditu, Eta hauek hasi zian 1989an, elkarte hau 1905ean hasi zen lanean. Beraz, ja, historia bat zeukan. Baina Martin Zorz, ai, barkatu, Martin Zorz, hau da, pixkat, hasi zenean gazteagoa zeon, Baina, berak asmatu zuen lana eta bolondresko jendearekin 27 urtez. Tarte honetan, udaratik, udazkene arte, astero, tranpak jarri, tranpa klasiko hauek 1933an asmatutako tranpak dira, eta oso ezagunak dira, estandarrak ziren ja. Hauek ur argi bat jarri, intsektuak hegalariak sartzen dira, hemen gelditzen dira, horiek alkoholezko potetan sartu eta gorde. Eta neguan zehar pote guztiak hustu bandejetan, ikuskatu, banan-banan, klasifikatu eta azkenean pixatu, intsektuak. Oso sinplea, oso alderagarria, edozeinek egin dezake, eta urtez urte leku berean, egun berean, eta metodo berearekin lan hau bete zuten. Inork ez du halako epe luzeko lanik egin. Sinplea dela, ez dala oso sexia, gure hau telediaren ateatzeko, baina hau da egin da lanik serioena. Inork ez du 27 urtez lan berdina egin, eta hauek ondorioztatu zuten, tarte honetan, intsektuen beherakada, o gainbehera, %75koa zela. Eta bihurtu ziren famatuak, lan honengatik. Beste tarte batean, hemen, ikerlari espainiar bat, baino, Australian dagoena, Francisco Sánchez Bayo, egin zuen bere lanak egin zituen, baina gero zegoen literatura zientifikoa osoaren bilduma bat egin zuen, eta argitaratu zuen, Biological Conservation, aldizkarian, eta bere zenbakiak orokorki diote 41% jaitsi dala, intsektuen kopurua 10 urteko epe horretan. Eta, ba, bene, nik hauek dira, zea, este, Caddis, fly, hauek dira, bueno, harrapariak dira, errioetan egoten dira, hauek dira kakalardoak, zea, pinpilinpauxak, hemen ikusten duzue, zea, erleak, eta abar, Neurri desberdinetan, jaisten dira, eta gutxien jaitsi dienak, euliak dira, oso zeak dira, versatilidade handiko izakiak dira. Baina, bueno, lan guzti hauek bermatzen dute, intsektuen, jaitsiera oso importantea dela. Baina, ez da hainbesteko lan kopururik egin, ez? Baina guk, gure kasa ikus dezakegu, Hemen badago jendea, nire adinekoa eta abar, orain dela 30 urte o 25 urte joaten ginenean kotxean, intsektuak pilatzen ziala kotxearen, aurreko partean. Hori ja ez da hainbeste gertatzen. Ez dakit kontuatu zareten, ez da hainbeste gertatzen. Edo gauez ateratzen danean bat, garagardo bat hartzea edo sagardo bat hartzea gauez farola baten inguruan zenbat intsektuak ibiltzen zian eta saguzarrak aprobetxatzen efektu horretaz gaur egun askoz intsektu gutxiago ikusten dira. Beraz, ezin da benetan, zalantzan jarri, Sánchez Bayo eta Krefeldeko taldeak egin duten lana. Ja, guk ere, inolazko serioztasunik gabe ja ikusten ari gara intsektu gutxiago dagoela. Ez. Garrantzitsua al da hau? Bueno, orain egingo dukuet. Zera, alderatuko dut hau, guk beste askoz lan zehatzagoekin, ezta? Guk jateko asuntoekin, zenbakiak askoz ere potenteagoa dauzkagu. Eta hemen daukazue, harrapaketak Kanadan, bakailuk harrapaketak. Hori bai ondo zehazki eta oso serioski ikusten da, ez? Hainbeste bakailu zegon, Kanadako uretan, guk hara joan gea ere, hemendik, asko harrapatu dugu, herri pilo guzti horiek hor zeudela. Garai batean ematen zuen bakailua ezin zala bukatu, eh? Eta, zea, egiten zuten lehiaketak egiten zen, ea ber zeinek gehiago harrapatzen zuen temporada bakoitzean. Eta urte batzutan, harrapatu eta harrapatu eta harrapatu, baina gero puntu batea iritsi zen, eta hasi zen jaisten, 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 orain arte. Zer esan dezakegu horretaz? Nahiz eta natura itxuraz oso potentea izan, ez dakigu, baina guk erasotzen badiogu, puntu batean, inflexio puntu bat dago, eta goitik behera jaisten da. Inestablea bihurtzen da. Edozein puntutan hemen uzten baduzu pakean, agian errekuperatuko liateke estokak, baina jarraitzen baduzu erasotzen pentsatuz, hau ez da inoiz bukatuko, hau bukatu zen. Eta hemen ikusten hau Atlantikoko itsasoan neurtutakoa, eta hau Pazifikoan, sardinak. Berdintsu, Punta batzuk, jaitsierak, eta azkenean puntu batean, ja, bukatu da. Eta hori gertatu zaigu, animalia askokin. Nik irakurtzen ari naiz liburu batzuk, Estatu Batuetan bazeuden uso batzuk, hainbeste uso ziren, eguzkia ezin zala ikusi. Eta ja, deitzen da passenger pigeon, hori bukatu zen. Eta hainbat eta hainbat, izaki, bukatu ditugu. Eta ez dira errekuperatu. Orduan, galdera da, intsektoak puntu honetatik pasa dira? Jaisten ari dira, baina lortu dugu edo salbatu ahal ditugu. Pena merezi du salbatzea intsektuak. Hoi da, galdera. Ez da. Inflexio puntu horretan gaude edo ez? Hasiko gea ikusten gainbehera hauen arrazoiak zeinek izan ahal dira. Nik simplifikatu dut eta bi arrazoi nagusi emango dizkizuet. Bat, ekosistemen degradazioa edo suntsipena. Ez? Hau da, metodo bat edo bestetik ikusiko dugu zein metodoa dian, hartu eta hasi kentzen, kentzen eta kentzen, eta azkenean, ekosistema horrek, ezin dela errekuperatu. Eta bigarrena, hau tranposoagoa da, ez? Zatikatzea, ekosistema, eta nahiz eta zati bat ez ukitu, bere, quoruma, behar duen quoruma bere kasa sustengatzeko, ez bada hor egoten, hura ere bai, galduko da. Hori Pazifikoan, irla asko daude, eta Darwinek eta beste biologoek ja 19. mendean argitu zuten zenbat eta txikiagoak, uharteak, sustengarritasun txikiagoa zeukatela. Zenbat eta handiagoa lur azalera, fuerteagoak ziala sistema horiek, ezta. Beraz, hitz egingo dugu ekosistemen degradazioaz eta zatikatzeak. Sektoreak lan hauek egin dira, ja Sánchez Bayo lan asko egin du, eta non galtzen dira, intsektu gehiago? Nekazaritzak parte handia dauka, orain ikusiko dugu, ia erdia. Gero, beste faktore batzuk, hau dira, batez ere inbaditzailea, espezie inbaditzaileak, horretaz hitz egingo dugu, eta gero urbanizazioak, nahiko parte importantea dauka, eta gero hauek txikiagoak dira, deforestazioa, padurak eta, erreken ertzak eta abar, ez? Baina hauek kuantitatiboki nahiz eta txikiak izan, horrek ez du esan nahi ez diala ez dutela garrantzi berdina. Horiek, ekosistema bereziak dira, ez dira hain ugariak, baina importantzia heinekoa daukate, Ez du esan nahi ez diala importanteak. Baina nik arituko naiz batez ere hauetaz, daukadan denbora ondo aprobetxatuz, ezta. Hasiko oain hasiko gea, nekazaritzaz. Bueno, ekosistemen suntsipena hola egiten da. Monokultibo, Zer da? Beste guztia kendu, jarri zu nahi duzun, landarea kasu honetan, alfalfa edo jarri, eta daukazun lurzoroa aprobetxatu ahalik eta gehien. Eta beste guztiak kendu. Hau da produkzio industriala, helburu industriala, esplotazio industriala. Orduan, ekosistemen suntsipena azaltzeko hemen ez dut lan asko egin behar. Hemen ikusten duzue, lur azalera, zenbat lur azalera erabiltzen egean nekazaritzat. Eta 2020an, gailurrera iritsi gea. Ja, ez dago aukerarik, ja ez dago lur gehiagorik. Orduan, horrek zer esan nahi du? Dana hartu degula, baina gainera orain egin behar duguna da daukagun azalera horrekin, oraindik etekin handiagoak lortu behar ditugu. Zergatik? Gure populazioa gora doalako, gure beharrak handia gorago doaz. Eta horretarako erabiltzen dira teknologia berriak. Ez? Gaur egun, Estatu Batuetan, baina honea iristen ari da ere bai, makinak, gidaririk gabe, danak automatizazioan daude, kontaktua daude baliza batzuekin, eta lurzoroak tratatzen dituzte, efizientzia maksimo batekin, eta ez dute ezer, bazterrean uzten. Leheno, lurzoroetan, bazterretan, zegoen, zuhaitz txiki bat edo belar batzuk, orain ja ez da ezer geratzen. Maksimizatzea etekina da helburua, eta teknologia hauek, oso eraginkorrak dira horretan. Beraz, suntsipena erabatekoa da, horrea noa, ezta? Pestizidak eta herbizidak, helburua berdina da. Nire kultiboa bakarra izan behar da, ez? Hemen ikusiko duzue insektizida oso ezagun bat, nikotina. Guk erretzen dugunean, erabiltzen duguna efekto bat dauka, sistema nerviosoan eta nolabaiteko sentsazioak ematen digu, baina benetan pozoin bat da. Tabakoko landareak sortzen du molekula hau eta bere hostoetan zabaltzen du, eta hor inolazko predatzailea edo intsekto bat joaten bada, landare jalea joaten bada horrea, nikotinaren dosia handi bat hartuko du, mokolotuko da, eta alde egingo du edo hilko da, ezta? Ezaugarri batzu ditu molekula honek. Bat, ez dala solugarria uretan. Eta bigarrena, iraunkortasun oso txikia daukala behin landaretik aterata. Hau da, nik, landaretik nikotina ateratzen badet, eta baserritarrak hori egin dute aspalditik, landaren gainean botatzen badet, 48 ordu edo iraungo du baina nikotina hori, argiarekin edo beste ezaugarrigatik, desegingo da. Orduan, kimikariak zer egin dute? Neonikotinoideak sortu dituzte. Zertarako? Uretan solugarria bihurtzeko molekula, eraginkortasun berdinarekin, eta orain ikusiko dugu zer egingo dugu, ze aldaketa datorren horrekin, eta gero denbora gehioz iraundu dezan. 2 aste landarearen barruan. Nola funtzionatzen du sistema hau? Guk ongarriekin eta abar, insektizida hauek botatzen diogu landareari, lurrean zabaltzen da, landareak sustraietatik neonikotinoidea hartu, sistemikoa da, landare osoan banatzen da sustantzia hau, eta ze gertatzen da? Edozein insekto jalea, landarea jateakoan neonikotinoidea hartuko du, eta tabakoen kasuan bezala alde egingo du, edo hilko da. Baina ze gertatzen da? Landareak ez du dena hartzen. Zati handi bat urera joaten da, lurreko mikrobio eta intsekto guztiei kalte egiten die, eta errioan eta uretan dauden izaki guztiei eragiten die, eta gero hauek, beraien jaleak, hauek jaten badituzte, beraiei ere erango die, eragina egingo die, ez da? Orduan, ze gertatzen da? Badaudela intsektu asko eta beste izaki batzuk ere, ez? Helburu ez direnak, non-targets. Eta horiek, dosi subletala jasotzen dute, baino igual zorabiatzen dira eta ezin dute erlauntzia arkitu, edo termorregulazioan arazoak dituzte, eta denborarekin, ikusi da ekosisteman kaltetuak daudela, eta claro, ez dira lehiakorrak, eta orduan bere poblazioa jaisten hasten dira. Beraz, efektu hauek oso importanteak dira. Herbizidak. Herbizidak zer egiten dute? Landareak hil. Baina intsektu horiek, gure intsektuak hor daudenak, landare batzuk gure landarea ez bada, baina beste landare horiek behar badituzte, horiek ez dira egongo herbizidak akabatu dituelako. Baina, jakinda ere bai, herbizida hau gehien erabiltzen dena, glifosatoa, hau intsektuei ere, eragiten diela termorregulazioan hain zuzen. Beraz, funtzionatzen du pestizida bat bezala. Eta azkenik, ongarri sintetikoak. Guk, nekazaritza industrialean ongarriak sintetikoak erabiltzen dugu. Nitratoak, sulfatoak, fosfatoak. Zergatik? Diseinua da landareari zuzenean bere ongarriak ematea. Eta hartuko du, eta orduan etekina maksimoa da. Eta egin dian, variante guztik landarenak danak diseinatuak izan dira ongarri sintetikoekin, laborategietan. Baina benetan, naturan gauzak ez dira hola gertatzen. Gertatzen da hostoak, beste materia organikoak iristen dira honea, eta hemen ekipo bat dago, eta hor daude mikroorganismoak, hor daude beste intsektoak, hor daude nematodoak eta ornugabeak, eta horiek prozesatzen dute, materia organiko hori, eta truke bat egite dute landarearekin, karbonoaren ordez, trukatzen dute beraiek jasotako mikroelementuak eta fosfatoak eta sulfatoak, eta ematen dizkiote landareari. Baina holako, ongarriak erabiltzen baditugu, guzti horiek desagertzen zaizkigu, hauek denak. Onddoak, bakterioak, sisariak, horiek dana alde egiten dute. Beraz, lurra pobretzen dugu. Lurra bihurtzen da bakarrik soporte bat. Orain dela urte batzuk ezagutu nuen Austriako talde bat, emakume hau izen da Gabriele Berg, Grazen lan egite dute, eta hauek genomika aztertzen dute lurrean. Lurra da gure, ezagutzen ez dugun eremurik importanteena gaur egun. Hauek aurkitu dutena da, lurrean badaudela hamarka milaka bakterio eta onddo, hazten ez direnak petri plaketan. Beraz, ez genituela ezagutzen. Baina DNA hor dago. Eta horiek denak neri esan zidaten, begira, organismo pesteak edo, bakizu, patogenoak dian organismoak ere talde horretan daude, baina minoritarioak dira. Eta bakterioak haien kontra borrokatzen dute eta baztertzen dituzte. Baina zuk ongarri sintetikoak ematen badiozu landareari, horiek guztiak alde egite dute eta patogenoa gelditzen da nagusi bezala eta landarea erasotzeko bakarrik egoten da. Eta orduan eraginkortasuna patogenoarena askoz handiagoa da. Orduan bai behar duzu pestizida gehiago erabili. Beraz, zenbat eta pobreagoa ingurua, patogenoaren bentaja handiagoa. Patogeno asko dira inbaditzaileak. Kanpotik etorriak, aurkitu dute eremu pobrea eta hor nagusitu dira. Baina guk pobretu dugu pestizidekin, Gure praktikekin eta gero ongarri horiekin, guk pobretu dugu eremua eta orain behartuta gaude, pestizidak erabiltzea. Orain ikusiko dugu, eremu urbanizatuak, esan dugu leku urbanoak, urbanizatuak, ez? Bilbon gaude. Hiriko inguruak, eremu arrotzak dira. Arrotzak dira intsektuentzako. Gure heziguneak plastikozkoak izan daitezke. Hauek danak, guztiz, koniferoak dira. Hemen ez dago lorerik, hemen ez dago negoziorik egiteko intsektuak. Guk ez ditugu intsektuak nahi gure etxetan. Egin ditugu artifizialdu eta izaki bizidunak erabiltzen dugu, baina pobreak dira. Hau Irunen da, lore hauek, impatientzia hauek, hauek ez dakate nektarrik, ez dake usairik ere. Guri, ematen digute naturaltasunaren itxura bat, baina benetan intsektuei ez die ezer esaten. Intsektuak ez dakate ezer egiterik hor. Eta, hemen, Esteponako, resort bat da hau, nik hor joan nintzen paseo bat egitea, eta, hau da, eremu bat. Itxuraz naturala da. Hau itxuraz oso naturala da. Baina non daude intsektuak? Ez dago intsekturik. Erle bat ikusi nun da, non ote egongo da? Hemendik ibiliko da, ez dakit non dagon? Nago, hemen dago hirusta bat, Trifolium pratense. Hau, bai, gizajoa hor dago. A ber, hortik egongo da. Hor dago erlea. Hor dago erlea. Esteponatik Malagara dago ordubeteko kotxeko bidaia. Eta eremu, playa eta guztik holakoak berdina dira. Intsektuentzako guztik arrotzak. Ezin dute ezer egin. Baina turistak ez dute intsekturik nahi. Piszinaren ertzean edo. Beraz, guk, erabiltzen ditugun eremuak intsektuentzako arrotzak dira. Baina azalera oso handia da. Ikusten badugu, gune turistiko guzti horiek, azalera oso handia da. Eta batzuetan egiten ditugu itxurazko ekimenak. Hau da Irungo leku bat, Eta hemen egin dute ariketa bat, non landareak egin dute, ingelesez deitzen zaio rewilding. Hemen, jartzen diote landare basatiak bezala, baina hemen zatikaketa, handia hau da. Hemen intsektuak honea iristeko Irun erdia, zeharkatu beharko lukete, hemen ez da iritsiko. Eta beraz, eta nik ez nituen intsekturik ikusi, hor, udaran. Eta neguan, utzi behar dituzu landareak hor, zeren beraien larbak eta hor egon beharko lirateke. Jendeak kexatu zen eta proiektua kendu zuten. Ezta? Beraz, itxurazko ekimenak ere badaude, borondate honekin, baino benetan ez dute emaitzik ematen. Intsektuak beherakada badoaz, gure inguruen poderioz, beste, izakiak ere horien atzetik doaz, ezta? Hau da, Danimarkan egindako, lan bat, non, ornogabeak hemen daude, bakarrik lepidopterak kenduta, eta ornogabeak behera doazen heinean, beste txoriak, tarina, ez dakit ezagutzen duzuen, txori txiki bat, gure hemen bizitzen dena, alondra ezagutuko duzue, Eta hau, arabazo deitzen da, baina da estorninoa, Horiek, ere behera doaz. Zergatik? Esango dizuet. Txori guztien ehuneko 60a intsektu jaleak dira. Erdia baino gehiago, txori guztien erdia baino gehiago intsektu jaleak dira. Enara txiki bat, jaio berria, heldua izan arte, 100.000 intsekto eman behar diote bere. Ama eta aitak, eh? 100.000 insekto. 100.000 insekto ordez, 10.000 insekto baldin badaukagu, ba ja ez daukagu enararik, eh? Enarak faltan botatzen baditugu, hori da neurri handi batean insektoak <laughs> alde egin dutelako edo intsektorik ez dagolako. Intsektuak non daude? Ba, hemen daude produktore primarioak, ez? Landareak, baina hauetatik intsektoak bizi dira, baina intsektoak elikatzen dute, ba, goian daude beste, ornodunak, guk ez hobeto begiekin ikusten ditugunak. Baina intsektuak ere eragina dakate hemen behian, zergatik intsektuak, orain ikusiko dugu, intsektuak degradatzen dutelako, puskatzen dutelako, birziklatzen dutelako, usteltzen ari dan egurra, hostoak, eta dana lurra berre elikatzeko intsektuak lan handia egiten dute. Beraz, intsektuak erdian egon arren, gora eta behera ere eragina dakate. Beraz, oso garrantzitsua dira ekosistema osoak mantendu ahal izateko. Guk intsektuen ekosistemak suntsitzen ari bari gara, ezin gea harritu izaki guzti hauen zenbakiak jaisten badia edo hemengo prozesoak kaltetuak ez badia gertatzen. Gertatuko da. Gertatuko da. Eta gertatzen ari da, noski. Hasiko gea beraien lanaz, pixka gehiago esatea, ez da? Zein dan beraien lana eta beraien eragina? Adibide batzuk emango ditut, ez? 19. mendean, Australiara behiak ekarri zituzten. Australian ez zegoen behiik, eh? Milaka behi eraman zituzten. Baina haien simaurra, sitsa, beraien kaka, hango intsektuak ezin zuten degradatu marsupialen kakari ohituak edo egokituak zeudelako. Zer gertatu zen? Lurra geruza bat sortu zen degradatu gabeko materialez eta belarrak ezin zan hazi. Orduan joan behar izan ziren Europara kakalardoak ekartzea, eh? Eta 60 espezie intsekto ekarri zuten lan hori egiteko. Eta kakalardoak, bere lana egin zuten eta konpondu zen problema. Baina hau erabiltzen ari naiz esateko gurean intsekto guzti hauek lan guzti hori egiten dutela gratis. Eta guk ez gea ohartzen ere, egintzat hartzen dugu. Baina beste lekuetan behiak eraman ditugunean berebiziko problema gertatu da. Eta intsektoak horrek adierazten du zein lana egiten duten intsektuak. Ezta? Beste gai bat, aprobetxatuko dut esateko, nele lagun izan zena Asier Etxeberriak, liburu bat, eleberri bat idatzi zuen, Eulien Bazka, hau da pixkat detektibeko lan bat, baina hor adierazten du oso ondo, nola entomologia erabiltzen den jakiteko zenbat denbora daraman gorputz bat, hilda gero. Hor segida bat dago, intsektoen segida bat, eta kriminalistak, badakite zein harrak dauden eta zein estadioan dauden arabera zenbat denbora darama, gorputz hori hilda. Oso zehatza baita eta oso konplexua baita degradazio prozesu guzti hori. Naturak eratu duen, prozesu hori. 20-25 espezie parte hartzen dute gorputz bat berriro, lurrera edo naturara berziklatzen. Eta hor jerarkia bat dago eta denbora batzuk daude eta orden bat dago. Horrek adierazten du zer nolako konplexua dan, intsektuek eta, laguntzen diete bakteriei eta onddoeri bere lanak egiten. Orain dela urtebete edo, nik, Txingudiko Paduran aurkitu nun euli hau. Eta ikusi nun, eta ingelesez esaten zen langostaren eulia zela. Afrikan erabiltzen da, langostak kontrolatzeko. Badakizue Afrikan eta Arabian eta, langostak berebiziko sarraskiak egiten dituztela. Han Padura horietan ez dago langostarik, baina badaude mantxin saltoak. Matxin saltuak daukate abdomen oso luzea, hemen ikus dezakezue, eta horiek lurrazpian sartzen dute abdomena, eta hor arrautzak jartzen dituzte belarren tartean. Eta beraien arrak egiten dutena da sustraia jan eta gero metamorfosi eta gero matxin saltoak bihurtu. Baina euli honek egiten duena da matxin saltoen atzetik joan eta bea arrautza jarri ditun lekuan bere arrautza jartzen ditu eta bere arrak matxin saltoen arrak jango ditu eta bihurtuko ditu euliak. Kontrolatzeko, balio du kontrolatzeko matxin saltoak eta baita ere noski, langostaren izurriteak Afrikan. Baina ez dut lortu jakitea, Txingudin zein den bere biktima, baina pentsatzen dut hau izango dala. Baina hemen jarri dut argazki hau zergatik, bere arrak hau egiten dute, baina bera polinizatzaile bat da. Intsektuak bizi desberdinak dituzte guk bizi bat daukagu, txikia gara, handitzen gara, baina beraiek izaki mota bat dira, gero metamorfosia egite dute eta beste zerbaitetan bihurtzen dira. Urazpian daude txikitatik eta gero intsekto hegalari bat bihurtzen dira. Hoi berebiziko prozesua da, eta loturak oso konplexuak dira. Baina hoi da intsektuen bizitza. Zuetako batzuk agian zaleak izango zarete, inkunableak ikusten edo hori oso liburu polita horiek ez horien tinta ferrogalikoa, tinta ferrogalikoa 14. gizaldian eta 18 gizaldian arte, horien arte, tinta bat erabiltzen zan, haritzetan, listor batzuk egiten dituzten halako agaiak edo, pelota hauek, barruan dakaten taninoarekin. Tanino solugarria hori solugarria da, hori burniarekin nahastu eta tinta ferrogalikoa egiten zuten eta horrekin idazten zuten. Idatzi garrantzitsuenak danak ferrogalikoakin egina daude 4 mendez. 4 mendezko gizakiak idatzitako informazioa, listor batek egiten duen, taninoekin, eginda. Eta hemen, ikus dezakezue, har batzuk, polietilenoa jaten eta polietilenoaz elikatzen dira. Tenebrio molitor, kakalardoaren arrak dira horiek. Beste izakirik ez dago plastikoa jaten duena, baina badago intsekto bat plastikoa jaten duena. Azkena. Nekazaritzan produktu garestiena, safroia da. Baina bigarrena bainila da. Eta hau da bainilako, orkidea bat, eta hemen bere loreak, eta hemen ikusten duzue bi erle, polinizatzen orkidea hau. Polinizatu gabe ez dago bainilarik, hazietan dago bainila. Lan hau erleak gratis egiten dute. Baina bainila hainbesteko negozioa da, landare hau eraman dutela Afrikara eta beste lekuetara, baina leku horietan ez dago erlerik. Hau ez da erle mellifera, gure eztia egiten duen erlea, hau da erle basati bat. Eta Afrikan eta ez dago. Eta zer egin behar dute han? Egin behar dute polinizazio artifiziala. Eskuz egin behar da. Berebiziko lana da egin behar dena. Baina, Zentroamerikan, erleak gratis egite dute. Eta ontzat ematen da, egite dutena. Beraz, hori da. Eta azkenak, hau da, kakalardo bat, Kakalardo bat. Ez dia lau kakalardo, da, kakalardo bat, argi mota desberdinekin, argituta izan dana. Segun eta ze uhin luzera daukan argia kolore desberdina ditu. Eta beraien efektu hau, efekto metaliko hau eta koloreak, da ez da pigmentoa dauzkatelako, baizik eta kitinako geruzak dituzte, eta batzuk azido urikoa dakate eta beste bat, batzuk ez. Orduan, refrakzio bat gertatzen da, gero reflexioa gertatzen da, eta horren arabera kolorea desberdina da. Eta argiaren arabera refrakzioa ere desberdina da. Beraz, ez da pigmento asuntoa, baizik eta estrukturarena. Eta printzipio hau erabiltzen ari da orain kotxeen pinturak egiteko. Kotxeen geruzak egiteko, hoi metalikoak daukaten, hemendik ikasi dute egiten? Egina zegoen orain dela milioika urte. Orain dela 50 urte, gutxi gora bera, nik kakalardo hau aurkitu nun. Baztanen. Eta harrituta gelditu nintzen. Lekurik, beraiek ugarien daude, gustukoen dauden lekuan, Euskal Herrian da eta Akitanian. Hoplias coerulea deitzen da, hara ze kolorea. Jende gehienak ez daki existitzen dena, baina nahiko ugaria da. Ez gera hurbiltzen, ez? Baina beraz ze nolako gezurrezkoa dirudi. Baina benetazko kolorea da hau. Bueno, ja bukatzea goaz, Ez dakit luzea ari naizen, o ondo noan, o... Zer bete beharrak ditugu guk. Bueno. Ikus dezagun gure eremuak, gu manejatzen ditugun eremuak. Gu gara garen bezala, Baina gustatzen zaigu gure eremuak kontrolatzen. Hau da marrazki egipziar bat, Loretegi bat. Eta ze gustatzen zitzaien egipzioei? Ba, landarea kontrolatzea, dana regularra. Generalife, Alhambra, ja, gertuago, ez? Berdin. Eta azken la apoteosis, Luis hamalau, eguzki erregea. Hau da erakustaldia, zein boterea daukadan nik natura menderatzeko. Naturakin artea egiteko, nere nahia betetzeko. Guk joera hori daukagu, gizakia, eta ez gea lotsatu behar horretaz, ez? Baina benetan gure joera honek muturrera eramaten badegu, ez dugu beste ezer uzten <laughs> bizirik. Hau bere biziko lekua da, baina hemen gauz gutxi bizi dezake, kontrolatu egia dago. Eta gaur egun hori gure hoteletan eta gure etxetan eta egiten dugu. Hau gaur egungo loretegi bat da, diseinatua. Ez? Baina hemen ez dago biodibertsitate intsektuentzako edo beste izakientzako ez dago lekurik. Dana formak humanizatuak ditu, etxekotua dago dena. Zer egin dezakegu? Ba, hombre, nire proposamena, o, proposamena da jarreraz aldatu behar degula eta gure kanpoko eremuak naturarekin partitzeko eremuak izan behar direla. Ez dira gure propietatea, gure dominioa, baizik eta naturarekin partekatu behar dugun zerbait, kudeatu behar dugun zerbait. Ez du esan nahi joan behar garela eta utzi eta naturari bereak egin, ez guk noski gure eremuak baldin badia, baino badaukagu aukerak, kudeatzeko eremu hauek natura kontutan hartuz. Ez? Eta gue joera orain da Martin Heidegger filosofoak 1945ean esaten esan zuen hitzaldi batean, gue joera dela kalkulatiboa, kanpoko eta kanpoko gauzetatik, onurak ateratzea eta esplotatzea. Baina aukera bat dago beste jarrera bat edukitzeko meditatiboa, non kanpoko gauzak, gurekin txertatu eta guk gauza horien barne sartzea eta amankomunean, egotea gure inguruarekin. Horrek ez du esan nahi zen egin behar dugunik edo ezer, baizik eta natura kontutan hartu. Orduan, nik uste dut hori, agian oso zaila da, baina jarreraz, aldatu behar dugu, natura kontutan hartzeko. Eta hor asko daukagu ikasteko eta gozatzeko ere bai? Eta guretzako nik uste dut hobeagoa dela ere, gure onerako, ez? Bueno, orduan, honekin ja bukatzen ari gea. Guk danak, izaki guztik, izaki berdinetik gatoz? Eta hori ja nahiko onartua dago, Luka deitzen zaion, zera, izaki, hipotetiko bati. Eta denboran zehar, garatzen joan gea, eta gero eta gehiago gea, ez? Guk iritsi gea azkeneko momentuan, Azkeneko momentuan. Baina hau familia arbol bat da, Hau familia arbol bat da. Guk genealogian egiten dugun bezala, hau genealogia da ere bai. Gera, esan nahi du, guk nahiz eta oso urrun egon hauengandik, bere harremana daukagula. Eta nik uste dut hori kontutan hartu behar dugula, zeren guk hemendik klub honen etik kanpo kokatzen bagea, zerbait, gaizki egiten ari gea. Beraz, horregatik guk naturaren barruan, kokatu behar gara, nahiz eta izaki teknologikoak izan. Beraz, helburuak zer esango genuke? Naturarekiko jarrera soziokultural adostu bat garatzea. Denbora behar du honek, Hezkuntza, komunikazioa, ikerketa, industria, hor prezio bat, ordaindu behar dugu natura mantentzeko eta inbertsio bezala kontutan hartu behar dugu. Ditugun eremu babestuak bermatu behar ditugu eta babestu berriak eraiki, baina kontserbazioa helburua hutzaldu gabe. Zer esan nahi dut honekin? Nik joaten naiz eremu natural batera, eta askotan ikusten dut eremu naturalea batera joaten, parking bat dago, ibilbide bat dago, eta gero banku batzuk, piknik egiteko, eta beraz nahasten dugu kontserbazioa, aisialdiarekin, eta ez, kezkatzen nau David Attenboroughen, dokumentalak ikusten ditudanean, nola gero bidaiak, montatzen dien, leku horietara. Jendea joaten da, Indonesiara, han berak ikusitakoa ja berez aurrez aurre ikusteko, ez? Orduan, claro, zer egiten ari gea? Kontserbatzen ari gea edo industria turistikoa montatzen ari gea, ekoturismoa montatzen ari gea. Baina azkenean helburua kontserbazioa baldin bada, kontserbazioa, zera, hor, kontserbazioari lehentasuna eman beharko diogu. Eta beste eremu mixtoak baldin badaude, bueno, egin, baina, ezin dugu jolastu, anfibioak bezala uratik lurrera pasa, fikziotik, errealitatera pasatzea. Ezin gara ibili, jolasten asmo hauekin, ez? Turismoa egin eta gainera kontserbazioa batzutan horiek ez dira bateragarriak, Eta hori egiten dugu. Eta Euskal Herrian, hain zuzen, basogintza zaindu behar dugu, epe luzeko problema bat da, monokultibo asko daukagu, eta nekazaritza ere bai, arrazoien, esan ditudan arrazoiengatik, zaindu beharko dugu, Eta era iraunkorrean egin beharko dugu, ezin dugu, aldaketak alde batetik bestea joan. Pentsatu behar dugu naturaren, iraunkortasuna nolabait babestu behar dugula. Eta hemengoa gure lana da, Frantziakoa beste beraien ekosistemak beraiek egin beharko dute, baina gurea guk ezin dugu itxoin egin hemen UNESCO hona etortzea eta esatea hau egin behar duzu, ez. Gure, erantzukizuna gure lurraldearekin da. Orain, beraz, guk daukagun altxorrak guk zaindu behar ditugu, ez? Eta, hori lehentasun bat da. Eta, hemen dago Camusen esaldi bat, eta utziko dizuet irakurtzen. Askotan jakin gabe akatsak egiten ditugu eta nahi baino kalte gehiago egin dezakegu. Baina ikasteak ere akatsak ere bai ekartzen ditu, Aipatu ditut gauza batzuk, baina nere blogean, kaso bat aipatzen dut, eta da, alde batetik, zorriarena, landarearekiko oso sofistikatua den 200 milioi urteko harreman bat dauka, baina bestalde bere etsaiak ditu, 4 etsaiak deskribatzen ditut, eta beraien mekanismoak, hau kontrolatzeko eta honetaz elikatzeko. Eta gero, Zorriak bazkide bat dauka, eta bazkidea inurriak dira. Inurriak benetan zorriaren artzainak dira, eta oso sofistikatuak. Eta nahi baduzue, ikusi pixkat zein metodoak erabiltzen dituzten hauek, blogean ikusiko dituzue, ez daukagu denborarik, hauek azaltzeko, baina gomendatzen dizuet zehazki ikusteko, bakoitza 6 o 7 minutuko irakurketakoa da. Eta besterik gabe, mila esker. Pasatu naiz. Pixkat pasatu naiz. Eskerrik asko Unai. Hitz egiten egon zarenean gogoratu dut Haldani galdetu ziotenean, natura ikusten, ez? Natura ikustean, zer edukiko zuen jaungoikoak, osea, jaungoikoak natura egin izan balu, zer edukiko zuen buruan, ez? Eta erantzun zuen sekulako, osea, kakalardoekiko, hori erantzun zuen, kakalardoekiko sekulako zaletasuna. Horrelako esaldia bota zuen. Fondness for Beetles. Beetles, bai. Beste gauza bat esan zuen Haldanek ere bai, oso famatua, jane genetiko famatua, eta esan zuen lurreko ekologoak erabiltzen dute kuadranteak, ez? Hola, kuadrante, ez? Kuadrante batean, gizaki baten buruan sartu ahal dan informazio baino gehiago dago. Ezin dugu buruan, karratu txiki batean, lurrean gertatzen dana, ez da kabitzen gizakiaren buruan. Hori esaten zuen Haldainek. Bai, eta gero gogoratu dut, Edward Wilsonen proposamena, Half Earth, lurraren erdia uztea naturarako, edo naturarentzat. Hori proposatzen du berak, hori delako modua. Bai. Ez? Kontserbazioa bermatzeko. Eskerrik asko berriro ere, eta orain, nahi duenak altxa dezala eskua eta pasatuko diogu, mikrofonoa, galderak egiteko. Nahi baldin badu. Erakutsi duzu, irudi baten, makailaoaren adibidea eta inflexio puntua. Inflexio puntu hori gainditu dugu? Ze, ez, zalantzan nago oraindino benetan gainditu dugun, edo Ez dakigu. hor gabiltzan. Ez dago nahiko informaziorik. Londresen badakizu dago Natural History Museum. Dago, eta horren zuzendaria emakume bat da, eta orain da gutxi esan zuen, oso kuriosoa da, nola 10.000 ikerlari tximu espezie bat ikertzen ari dien, eta entomologo bat 10.000 espezieko talde bat intsektu, aztertu behar duen, ez? Nik uste dut, egiten dan ikerketa intsektuen gainean eta beste gai askotan ere, behar dena baino azpiti dagola. Ez daukagu nahiko entomologorik, daukagun aurrean daukagun intsektuak aztertzeko. Eta horregatik uste dut ez dakigula benetan non gauden intsektuarekiko. Badakigu beraz doazela, baina, ez dago nahiko daturik. Horregatik behar dugu, pixkat eremu batzuk gorde eta zaindu, ikerketa egiteko eta ikasteko pixkat, gehiago nolako harremanak dauzkaten. Eta gero horiekin daude landareak eta beste izakiak ere bai. Intsektuak oso sare konplexuak osatzen dituzte orain arte dakigunez. Ez dago galdera gehiagorik. Bai, hor, atzean. Nik galdetuko nizueke, ondo iruditu zaizue aurkezpena, luze xamarra igual, baino, eh? Ulergarria, ez? Bueno, pozten naiz. Control de calidad egin behar dugu. Bale, galdera bat daukat, jakin nahi nuen, jarri dituzu esenplu batzuk non borondate onez, hirietan, zonalde berdeak jarri direnak, ez da? Bai, bai. Nolako izan beharko litzateke, zonalde berde horiek, izenkoen garapena bultzatzeko, zein gauzak egin ditzakegu agian gure etxetik edo gure arloan hiri batean intsektoen garapena bultzatzeko, baita ere ikusi nuen, ai, ez dakit nola deitzen den, Bizkaiko, kostaldean dagoen orain irtetzen ez zaidan herri batean, egin zuten, intsektuak bultzatzeko, lorategi bat eraiki zuten, horrelako, mendian, pixka bat, lurralde exotikotik aldenduta, ez dakit horren inguruan eman ditzakezun esenpluak edo ideiak edo. Bueno, batetik, nik uste dut, zonalde urbanizatuetan, ekosistemak berreraikitzea, nik uste dut dala kimera bat, amets bat da. Ez, ez dut uste pena balio dunik. Zergatik ba, ja, hain zabaldua dauden, hain arrotzak diren, oso zaila dela, hori egitea. Ez? Orain, horrek ez du esan nahi, ezin dugula esfortzu txikiek egin edo nolabaiteko, keinu batzuk egin. Ez? Zer egin dezakegu? Nik, Hondarribian bizi naiz orain, leheno Hendaian bizitzen nintzen, Iñak esan duzue, baina orain Hondarribian bizi naiz. Eta nik etxean egiten ditut nire esperimentuak, ez? Eta jarri ditut, gauza batzuk, eta baina intsektoak, landareak, identifikatzen dituzte, eta oso urrutitik nire etxea, zelaietatik dago, ba, igual kilometro batera, nire etxea. Itsasoa alde batetik, eta gero, ba, etxeak daude, baina listor parasitoideak iritsi dira nire etxera, ni dauzkadan, zorriak, atakatzea, Eta gero utzi dut, hosto batzuk usteltzen, eta etorri dira, ja degradatzea, ekipo guztia etorri da, Eta zirrikitotik sartzen dira, eta hau da, dakate hainbesteko gaitasuna lokalizatzeko eta ikusteko non dauden gauzak, ba, iritsiko diela. Orain hortik guk ekosistema txiki bat egitea gure balkoian eta hori, oso zaila da. Orain, zu ez baduzu pestizidak erabili nahi, ba, zure loreak, eduki, baina nik esango nuke umbelifera batzuk jartzea, Eta umbeliferak daudenean, depredadoreak eta horiek hara joango dira, eta gero utzi ezu, ez bota lurra edo utzi hor, zergatik, neguan hor egongo dira, Eta, bueno, balkoietan da, eta loretegietan, ba, norbaitek beti leku bat uzten badu pixka kaso askorik egin gabe, ba, hor egongo dira, intsekto batzuk. Hortik, ekosistema sortzea zaila ikusten dut. Eta kuantitatiboki ez diot garrantzia handia ematen. Nik Bilbo hola uzten badegu ondo. Orain, kanpoko eremuak, ba, Urdaibai eta horiek, ba, zaindu behar ditugu, baina gainera zorrotzki, eta neurtuz. Eta nik uste dut, hor badagola zer eginik, Bai, badagola zer eginik. Batzutan jendeak pentsatzen du, ata bat ikusi duelako Nerbioian, ba, ja, jo, hau naturala da, ez? Bueno, atak egite duten ahal dutena eta handik ibiltzen dira, baina bazterrak dira harrizkoak, Eta, en fin, Aupa, nire galdera da nekazaritza industrialari buruz. Esan duzu printzipioz, kaltegarria izan daitekeela, intsektuentzako, baina beste alde batetik produkzioa, gehitzen bada lur eremu gutxiago behar duzu, ezta? Elikagaiak produzitzeko eta hori ezin izan daiteke, positiboa bestalde, ze horrela beste eremu libre asko uzten dugu, intsektuak garatzeko. Bai. Bueno, hori nik uste galdera oso ona da, hasieran zuk etekin gehiago, zuk, nekazaritza industrialarekin etekin handiagoa lortzen duzu, baina ez da jasangarria. Zergatik ez da jasangarria? Ba, nitrato horiek egiteko Haber bost prozesua behar duzu, gero fosfatoak meatzagatik atera behar dituzu, eta hori bukatuko da. Hori ez da jasangarria. Orduan, da pixkat denbora bateako, ba, soluzio bat. Baina, erabiltzen baduzu beste nolako metodoak, ba, etekina ez da ehuneko izangoa, industrialarekiko izango da 75%, hola, 20% galtzen duzu, baina ez duzu inolazko holako sustantziarik erabili behar. Orduan, gertatzen dana da, nekazaritza sostengagarria dela. Oain, zer egin dezakegu? Ba, gaur egun lur agrikolaren 60% erabiltzen da haragia egiteko. Hau da, soja, artoa edo behiei emateko eta horrekin haragia egiteko. Haragia oso gutxi kostatzen da gaur egun, petroleoa erabiltzen delako fertilizante guztiak egiteko, traktoreak egiteko eta haragia egiteko. Baina, guk haragi pixka gutxiago jan bagenu, lur askoz gehiago askatuko genuke era sostengarrian, janaria sortzeko. Nik irteera ikusten dut hortikan. Lur azalaren zati oso handia erabiltzen dugu, batez ere txahalen haragia egiteko. Eta hor arazo handi bat daukagu eta bai ala bai aldatu beharko dugu, ohituerak. Txerriarena eta oiloena eta ja, beste negozioak dira, baina benetan, haragia sortzea berebiziko baliabideak, hartzen ditu eta ez da sostengarria. Goizago edo beranduago hori aldatzen joango da. Ez dut uste, ez dakit ea erantzun dizudan. Bai, munduko populazioa gora eta gora doan bitartean, sarritan entzuten da elikadura, oinarritu beharko dela intsektuarengan, ez? Bai. Eta entzuten ari gara, gainbehera datorrela, nola sostengatzen da ideia hori? Intsektuen kopurua eta jaisten ari dira, naturan, egoera irekian. Baina proposatzen dena da, oiloekin egiten den bezala, edo txerriekin egiten den bezala, intsektuak, nolabait, ekoiztea, instalazio industrialetan, tonak eta tonak egiteko. Horretarako noski artoa beharko da, horiek esaten dute oso eraginkorra dira, bai eraginkorra da, baina, elikatu beharko ditugu, produktu nekazaritzako produktuekin, ez da? Nik, ez dakate, nolabaiteko opinio bat, ez daukat iritzi bat horretaz, baina nik uste kulturalki guri ez dagokigula intsektua jatea, eta ez dut uste soluzio bakarra denik. Hombre, baten batek esango du soluzioa dela berari komeni zaiolako, edo saltzeko gogoa daukalako, edo, baina nik ez dut, nik uste dut kulturalki guri ez dagokigula halako jauziak egiteko beharrik. Egin behar duguna da, moldatu gure ekoizteko praktikak, eta claro, haragi pixka gutxiago jatea, eragin handia izango du. Gaur egun, gasaren emisioak, gasaren, bakizu, negutegi gasen emisioaren herena, elikagaien bidez, dator. Eta gehiena da haragiengatik. Lurraren erabilera, ganadua elikatzeko erabiltzen delako. Beraz, fertilizanteak eta dena erabili behar dituzu, ekoizteko vegetalak, baina gero horiek ez dituzu kontsumituko, baizik eta ganaduari emango diozu. Eta ganadu horrek, gero horren etekina da gutxi gora behera erdia. Beraz, zenbat eta pauso gehiago, eraginkortasun gutxiago proteina hori sortzeko, ez da? Hori da problema. Baina, bueno, insektuena modan dago hori bai, Eta Bueno, nik uste dut, beste hor. Bueno, pixkanaka, egon dira galderak, Bai, animatu behar da. Lanean jarri naute, bai. A ber, nahi nuke komentatu, Europa mailan nekazaritzan bai dela esfortzu bat egiten orain, European Green Deal eta guzti honekin, eta hemendik, 2030erako nekazarik, erdia jaitsi behar du ere pestizidan erabilera eta fertilizanteen ehuneko hogeira. Orduan, gaina, ja jakin behar dugu zenbat bota behar duten, nun, noiz, dana. Osea, esan nahi dut, pixkat baita bidezkoa da esatea, esfortzu handia egin behar dutela, eta Europa mailan, nekazaritza danontzako, lurralde guztientzako berdine dala, arauak berdine dira, Espainin, Frantzia, leku guztitan, eta, nekazarik ere esfortzu bat daukatela handia egiteko, eta kontrol oso handia dagola. Europa mailan behintzat, hori ere jarri behar dela mahai gainean, hori bakarrik. Bai, helburuak hor daude, baina ohiturak ere hor daude ere bai, eta oso zaila da, aldaketak hain azkar egitea. Baina, jarri behar gara egiten. Baina entzungo zenuten holako asmoak kaleratzen dianean Espainian nola jartzen dian, ganaduzaleak, Ganaduzaleak, jartzen dira, ez? Igual adierazpenak, erradikal xamarrak dira, ez dira oso, ez dira politikoki oso trebeak, baina, oposizioa egon daiteke horretarako adostu behar dugu nola egin, eta batzuk galtzen badute, konpentsazioa jaso beharko dute, hori, trebeziaz egin behar da, ezin da esan, bueno, ja, zuk, ganaduz, ekoizlea zea, ez, ez duzu ezer, ez duzu ezer egiterik orain, Bueno, aldaketa Kontrolatuta egon behar da, neurtu behar da, esan behar duzu zenbat bota dezun, kontrolak egon behar dira, eta hori ja da apustu bat, ez da esatea, bueno, egin behar da, ez, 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 egin behar dute, edo bestela laguntzak murrizten dira ikaragarri, osea, que, vamos, hori da apustu benetazko bat, eta zaila da hori dana, ez bakarrik, betetzea, baizik eta gero adieraztea ere bai, osea, erakustea bota dut hau, momentu honetan, ez naiz pasatuta, orain ere kontrol handia dago, baina ja, esplotazio guztiek esan behar dute zer egin duten, nola, noiz, oso kontrolatuta, eta estatu guztiak edukiko dituzte zifrak, eta orduan jakingo dute, beitu, zu bota duzu, ez duzu murrizketa behartzen duen bezala egin, orduan, laguntza jaitsiko da, esan nahi dut ja hoi seriotasun batekin dagola, eta orduan iruditzen zait baita bidezkoa dela esatea, Europar nekazaritza, kontrolatuta dagola, eta orduan hemengo elikagaia behintzat, segurua diela. Bai, argi dago. Bai. Segurua da, baina insektuentzako batzutan ez da segurua, Bai, baina segurogoa oain, izango da segurogoa. Beste leku batzuetatik datorren, Gero eta produktu gutxiago dago. gehiago, bai. Gero eta produktu gutxiago dago. Neokotinoideak, de hecho, Zerrendetan. ja debekatuta daude nik uste atera dituzunak, adibidez. Bai, bai. Gero eta produktu askoz ere gutxiago daude, esan nahi dut baita gauza horiek esan behar dira baita, edo prezisiozko nekazaritzakin, sateliten bidez eta hartzen dan informazioarekin, adibidez, hoi onerako da, ze batzutan egiten da, ongarri gutxiago botatzeko, o landare beharduna botatzeko, osea, teknifikazioa ez da beti txarra, edo intensifikazioa ez da beti txarra. Baita ere tresna horiek batzutan ona dira gauzak hobeto egiteko, ze informazio gehiago daukeu, eta orduan, gauzak hobeto egin ditzakegu baita ere. Bai, ados, ados. Eskerrik asko. Bueno, nik uste hemen, bukatutzat eman dezakegula, eskerrik asko guztioi, eskerrik asko bereziki zuri Unai. Agur esan aurretik, gogorarazi nahi dizuet, hurrengo otsailaren 13an Darwinen eguna dela, hau da hemen egiten dugun, ekitaldirik zaharrena, Bidebarrietan, eta, bi hizlari, nik esango nuke nahiko maila handikoak, beti bezala, izango ditugula, alde batetik Manuel Martín Loeches, hau Madrilgo Complutense Unibertsitateko psikobiologian katedraduna da, eta berak hitz egingo du, bere hitzaldiaren izenburua izango da, El cerebro humano a la luz de la evolución, que lo hace único. Eta gero, Amaia Arranz edukiko dugu baita ere, Amaia Arranz Otaegi, Ikerbasqueko ikertzailea da, Euskal Herriko Unibertsitatean dago, Geografia, Historia eta Arkeologia saileko ikertzaile gisa dago, eta honek hitz egingo du la transición a la agricultura, evolución o revolución. Izenburua, hau da izenburua. Amaia Arregi, baten bati seguraski, Amaia Arranz, barkatu, ezaguna egingo zaio, honek aurkitu zuelako, hau delako, ikerketa talde baten kide, Jordanian edo Sirian, ez dut gogoratzen hor, Ekialde Hurbilean, aurkitu zutenak lehen ogi aztarnak, neolitikoaren aurretik eginda. Hau da, nekazaritzaren aurretik sortutako, egindako lehen ogiaren aztarnak aurkitu zituen. Eta bera zan, lantalde horretakoa, eta horretaz lan egiten du, eta horretaz hitz egingo du bera, oso saio interesgarria izango da. Besterik gabe, eskerrik asko berriro eta hurrengora arte. Eskerrik asko.